berrogeta hiru urte, Euskal Zinea bultzatzen, saritzen eta babesten hasi ginenetik. Urte asko diraz? Makinatxu bat. Eta urte guztizetako edizioak ezberdinak izan dira, baina dudabarik aurtengua berez izena izango da. Bai, izan be, bizi dugun osasun krisi egoera honetan, ezinezkoa izango da orain arte egin dugun modura, pantalla handiaren aurrian jarri eta danok batera alkarren albuan gaudela behintzat, zinemaldi honetaz disfrutatzea, ezta? Baina horrek ez da nahi esan, atzera bota garenik, aurrera egitea erabaki dugu, eta horregatik aurten, azaroaren 21-tik 28-ra, Euskal Zinebilera ospatu egingo dugu. Ospatu egingo dugu eta Euskarri Digitalian ganera. Ze kulturiak inoiz baino babes gehiago berdau egoera larri honetan. Eta gu horretara etorri gara. Kulturia babestera, Euskal Zinea bultzatzera. Hori da, eta Euskarri Digitalian zelan egingo dugun? Pantalla haundi areto ilunetik aterako gara, eta bakoitzak bere etxean edo berak erabakitzen daben lekuan zine jaialdi hau jarraitzeko aukera eukiko dugu. Telebista, tableta, ordenagailua, pantalla anitzak dauzkagu gaur egun ikusentzunizkoak kontsumitzeko, eta bakoitzak aukeratu dezala berari ondoen etortzen zaiona, zine bilera honen jarraipena egiteko. Hori da. Edo nondik ikusi ahal izango gaituzue munduko edozein txokotatik eta nun gure webgunean zinebilera.eusen. Eta ez hor bakarrik, EITB behitu zelako elkar lana sustatu dugun aurtengo honetarako, egoera berezizak, lagun berezizak bilatzia ekartzen dau, eta eitb.eus webgunean ataltxo bat eukiko dugu zine bilerara sartu alizateko. Da Euskal Zine bileria izatiaz gain, lehiaketia dala bestu bastu bihar. Aurten, 33 lan aurkeztu dira. 33 aurkeztu, baina sail ofizialian lehiaketan aritzeko 19 aukeratu dugu. Zuzendari ezagunak, aktore ezagunak, Euskal Herrian askan urtean egindan, lanen ustarik ederrena daukagu, beraz, aprobetxatu, etxetik daukazuen aukera hori, usta honetaz guztizaz gozatzeko. Badakizue, ez galdu gure webgunean ikusi ahal izango dozue, zinebilera.eusen. Dakizuen moduan, urtero Euskal Zinebilerak begirada bereziat eitzen deutzo zinemagileren bateri. Bai, zinemagileren bateri, aktoreren bateri, egitasmoren bateri, azkan finean, Euskal Zineari ekarpen berezi bat egin deutzon, pertsona edo entitateren bateri. Eta urten zelan ez, gainera edizio berezia izan da, begirada esango neuke berezi bat eskainiko dugula, ezta? Bai. Imaginatze osuan azuk pelikularen bat, musika barik? Entzabez. Antxe, sofan zauzenian, erradinearrak urteteko, malkotxua urteteko, atzeko musika barik. Eskaretxe launtzen dau. Edo ikaratuta zauzenian, zine aretoko iluntasunean, burrundadi atzetik agertzen danean, sustua, emote dutzun soinu hori. Hori zen nahi dugu goraipatu eta omendu aurtengo ekitaldi honetan, Pascal Gein zinemagilearen figuran zentratuta. Pascalek ibilbide luzia daroia, Euskal Zinemagintzan hainbat pelikulatan lanetan berak jarri dau musikia, baita nazioartean eta saritua bizan da hainbat lekutan. Eta lekitxon omenaldi hori egin nahi deutzagu. Beraz, aurtengo Euskal Zinebilerako begirada sariza, omenaldiza, Pascal Gein musikagileari eskainiko deutzagu. Orain egun gutxi ospatu da, burutu dalako dagoeneko, Euskal Herriko ikusentzunezkoen rallia, kameratoia. Ekitaldi bakarra aurreratu duguna, zinebileraren aste ofizial horretatik aurreratu eta dagoeneko ja egin dana. Izan egoera berezi honetan, bizi dugun egoera honetan, baldintzak pixka bat aldatu behar izan duguz, eta Euskaltzaleen topaguneaz antolatutako egitasmo hau, esan dakua, dagoeneko burutu da, baina emaitzak, fruituak, zinebilerako astian ikusi ahal izango dugu.
Bai, 16. edizio honetan ganera Aitor Arregi zuzendaria eukidabe bidelagun, La Trinchera Infinita, Loreak, Handia. La Trinchera Infinita ganera Oskarretara nominata dago. Hor, azkanengoko terma horretan sartzen dan eta ikusten dugu zen, ez da? Bueno, Aitor Arregi eukidabe laguntzen, kameratoi horretan, eta baitza epaile moduan Izibene Oinederraz batera, Izibene be, pasan urtean Euskal Zine Bilerako irabazlia izan zan. Lursaguak lanaz. Amaiera ekitaldi zan, eta mentxe butaketan lehenengoko lerruan jesarritza, bizak protagonista eukiko duz, epaile gisa, ez da? Epaile gisa izan diraz. Eta ez da hor geratzen, ze aurten ezberdina izan da edizinoia, Euskarri Digitalian enjadana, eta ganera, jentiak, zeuek etxetik, alixango zue, aukeratu nordan sari duna, ez da? Bai, ze sari nagusi bat egongo da, bigarren sari bat epaimaikideek eurak aukeratuko da bena, baina publikoaren sari zabe bai. Eta horregatik garrantzitsua filmagia errodatu dirazen arren, zine bileraren baitan, bota egingo doguz, proiektatuko doguz, zuen etxietara. Esan duguna, etxeko telebistatik, telefonotik, tabletetik, nahi zuen lekutik, aurkeztu dirazen lan guztiak ikusteko aukera eukiko dozue, eta ez ikusteko bakarrik. Boska emoteko bebai, publikuaren sariza, zeuek aukeratuko dozuelako. Atzo 8 atalak be, zelan ez, eukiko dau gurian aurten be, bere tartia. Iraganeko lanak eta sortzaileak bildu eta publikuari ezagutarazteko helburua dauko egitasmo honek. Proiektu hau, Elias Kerejeta Zine Eskolako lankideekin batera daroigu aurrera. Aurtengo egitarauen barruan berrikuntzak dagoz, eta berrikuntza horietariko bata, pantalla zuria. Pantalla zuria da beste leku batzuetan egiten diren jaialdiak gurera ekartea. Eta aurten, zinegoakeri zabaldu dotzagu leio hori, bertan antolatzen dutenak ezagutuko doguz, eta beraien lana zein dan be ezagutu ingo. Eta gainera, elkarlan horren ondorioz, Lekitxo, herriza, gure herriza, zinegoak edapena sarearen barruan sartuko da. Eta horren ondorioz, martxuan, espero daigun egoeri aldatute egotia, eta ikusgarri zine areto honetan, LGTBI tematikako gaiak lantzen dabezen, pelikulak zinegoan proiektatu dirazen horiek, Lekitxon bertan ikusteko aukera eukiko dugu. Eta horik itxi balitz, egitasmo hau, elkarlan hau, bide honetik hasi danez, 2021 baterako, bestelako egitasmo ambiziotsuago baten be, sartuta gauz. Baina horren barri, aurrerago emongo dugu. Horia. Eta urten be urtero lez, Euskal Zine Bileriak hemen plataformiaz batengo dau. 4. emakume profesionalen topaketa egingo da, eta bertako gaia izango da emakumeak ikusentzunezko formatu berrietan. Euskaltzaleen topaguniak 2 urtetik behin antolatzen dago Benito Ansola sariza. Diru laguntza edo beka modura, Euskal zinegile gaztiei euren lanak aurrera ataratzen laguntzeko asmoz. Kontua da, aurtengo egoera berezi honetan, iaz saritua izan zen Oier Fuentesek, ezin izan da bela garaiz bere pelikulia maitxu, bere lana burutu, ulergarria dan modura. Eta beraz, aurten gauza berezizak eta ezberdinak egiten gabiltzalez, aukera hau aprobetxatuko dugu, work in progress deitzen dan hori, zer dan ikusteko. Hau da, Oierrek bere pelikulia berandutxuago bukatuko dago eta ikusiko dugu ziurrenik urrengo ekitaldizan, eta aurten, Oier Fuentesek berak azalduko deuzku, bere lana zelan egiten dabilen, eta hori iruditan ikusi ahal izango dugu. Euskal Zinea sortzea du helburu Zoom atalak. Izan be, etorkizuneko Euskal Zine egiteko zinemagileak behar diraz. Eta horretarako preparaen behar diraz. Asparneko zinegin jaialdiarekin bat egiten dugu eta beraien proposamena ikusi ahalko dugu lantegi baten forman gure webgunean.
Aurten, 19 lan, 19 film izan dira aukeratuak sail ofizialian lehian aritzeko. Eta, zelan ez, euren artean sarizak banatzeko arduria bat ematek hartu behar dau. Urtero modura, zine munduan lan egiten daben 3 profesionalek osatuko dabe epaimai hori. Eurak izango dira, Mikel Rueda zine zuzendaria, Erika Olaizola aktoria eta Aitor Oñederra zine zuzendari, animatzaile eta gidoilaria. Aurten be, urtero bezala, euskal filme bat ekarriko dugu onaixe, ikusgarri aretora. Izan be, presentziala izango den ekimen bakarra izango da. Eta Lekeitioko zinemasalen elkartearekin elkarlanean egingo dau. Ze film izango den? Hil kanpaiak. Eta larun bat igande eta astelenean ikusi ahal izango dira. Eta larun batean, Eneko Sagardoi hil kanpaietako protagonistetako bat edukiko dugu hemen, filmien aurretik solas alditxo bat etxeko. Kaixo, egunon eta eskerrik asko gaurkoan guaz egotia gaitxik. 43. Euskal Zine Bileria aurkeztu da, ontxe bertan, Aitor Abaroa eta Ana Goitian bidez. Eta urrengo minutsuetan, zeuekin egongo gara, zuen galderei erantzuna emoteko, edota izan aldo zuezen zalantzari argibideak emoteko. Bakizue aurten, Euskal Zine Bilerako berrikuntza handizena, hainbat berrikuntza dagoz, baina handizena online iseria eukiko dabela, eta horren bidez, zinebilera.eus orrialdian eukiko dozuez eduki guztizak, hau da, jaialdian pasaten den guztiza, bertan eukiko dozue ikusgai. Eta berrikuntza honen inguruan berbaitzeko, gaurkoan egongo gara, Koldo Goitia Legitxoko alkatiagaz, eta Xabier Arrate Euskal Zine Bilerako koordinatzaileagaz. Eta baitza, neue bai, Ibon Noia, Legitxoko kulturteknikaritza, zuekin egongo gara minutsu batzutan, azalpen horrek emoteko eta pizkatxu bat argitzeko. Lehenengo galderia, Koldo, zeuaz hasiko gara pizkatxu bat, azaltzeko aurten zine bilera online izango da. Zein izan da, helburu nagusia online izanera hori ukitzeko eta zeintzuk izan dira arrazoiak? Kontutan izan berda, gaur zen egoeran, Lekitxora kasu honetan, kanpotik jentia ezin jala etorri, eta ezin jabela disfruta zine bilerak emoten abezen aukera guztiak, edo programazio guztiak, eta beste alde batetik, berak ziniak, berak aretuak, aforuak eta dauko zela. Beraz, pentsaren duan, aukera modura eta erronka barri baten aurrian gauzela, eta pauso hau emon. Azken batean, bizi dugun ezoiko egorenek, bultzatu egin jau, alternatiba batzuk topatera, eta online izaera hori izatea, alternatiba egokizena iruditxue jaialditza, segurtasunez, egin alizateko. Azken barratzen dugu, beraz, online izaera hori eukiko dabela jaialditzak, eta barriro gogoratu nahiko neuke, zinebilera.eus orrialdean, egongo dizela eduki guztiak zuzenian. Dakigu modura, euskerazko jaialdi bat da Euskal Zine Bilera, eta aurten klik bat eskura eukiko dugu jaialdi guztia. Baina zelako edukizak eukiko dugu bertan, Xabier? Zine Bilerak ja badira urte batzuk pizkat bere proposamena edo bere ekarpena apur bat evento edo festival garaikide baterun zurbildu ebana, eta orduan 3 atal nagusitzen edo antolatzen dugu berekin bidea, ezta? Beti jaialdi honek lortu nahi da bezen emaitzetara begira. Orduan 3 ataletan antolatzen dira, sortu atala, partekatu atala eta saretu. Aitor Abaroak eta Ana Goitiak ondo azaldu daben moduan, atal bakoitzak lantzen da hori, ez? Helburu batzuk. Sortu atalian batez ikusiko dugu hori, zinemagintza sortzen daben sekzio desberdinak eta zinemagintzia sortzera pizkat bultzatu edo lagundu nahi dabenak. Ez da hor kameratoia daukagu, momentu honetan martxan da ona, Euskaltzalien topauniaz batera antolatzen dena, eta hori ikusentzunezkoen rally baten moduan edo forma hori hartzen dabena. Eta gero eraberian daukagu Benito Ansola Bekiak, Benito Ansola Bekiak saritzen dau ikusentzunezko proiektu bat, 2 urterik behin, urte baten saritutzen da, bestian erakutzi eta lehiaketara sartzen da, hori ikusi halko dugu. Sortu atalen barruan sartzen da Zoom sekzioia, eta hor, batez be, zinemagintzaren pedagogian zentraten da
sekzioa, bai, hau da, zinemagintza edo zinia zelanein, edo zelan eraikitzen da, bai. Partekatu atalaren barruan, eukiko genduke ja lehiaketia bera batez be, bai, lehiaketia da Euskal Zine Behiararen bizotza, eta hori da pizkat historikoki gainera, horren inguruan antolatu izan da beti. Orduan daukagu aurten 33 aurkeztutako lanetik 19 sekzio ofizialian eta horren arteko lehiaketia da ikusi ahalko duguna, bai. Ibonek ondo azaldu da moduan, online ikusi ahalko dira filme danak eta aurten pues bueno, pizkat forma horretara erakutsiko da zinebileria Euskal Herrira eta mundura, eta gero horreaz batera daukagu Euskal Zinemaren begirada deitzen den beste atal bat, eta saiatzen gara, behintzat, ikusentzun eskuetan figura edo ekarpen esanguratzuren bat omentzen, bai? Eta horten be, nahi dugu alegin horretan, aurten omenduko dugu Pascal Gein musikaria, bai, zinemagintzan hainbat ekarpen egin da bezena, ez bakarrik Euskal panoraman, baizik eta baitxabe, estatu mailan eta nazioarte mailan. Orduan, saiatuko gara Euskal Zinemaren begirada bere gainean ipintzen eta bere lana omentzen eta saritzen. Eta gero, saretu atalaren barruan eukiko dendukeia, Euskal Zinebilera bestelako ekimen eta egitasmo batzukin lotzeko aukeria, bai? Hemen aurten betiko bide lagunez gain, edo ja azkan urtietan eukidu zen bide lagunez gain, beste atal bat bezabaldu dugu, eta ditzuko da pantalla irekia. Eta pantalla irekiak lehio bat zabalduko dutzo, interesgarria izan aldan beste egitasmo bati, bai? Aurtengoan Zinegoak festivala gonbidatu dugu geurera, eta Zinegoak festivalak eukiko dago Euskal Zinebileraren bitartez, bere ekarpena einalizatuko aukeria. Ezagutuko festivala bera, eta gainera programazioa hornituko daben proposamenak ekarri gaitxuez, bai? Zine formatuan. Eta gero, hemen elkartia, bai, euskal sektorera hurbiltzen saiatzen gara, hemen elkartia emakumezko ikusentzunezkoetan dabiltzazen emakumeak batzen dituz, eta hori, formato barrezen inguruko mahai inguru bat antolatu dabe, beti emakume ikuspegitzik. Eta, ez dugu astu bihar, beste kolaborazio batzuten martxan dago zela, bestiak beste atzo 8 sekzioen bitartez etzen den kolaborazioa, atzo 8 sekzioak etzen dabena da, Euskal Zinemagintzaren ondaria bera berreskuratu eta beste garai batzuetako filmiak digitalizatu, landu eta pizkat eguneratu. Hori Elias Kerejeta Zine Eskolien bitartez eta Zinela proiektuen bitartez egiten da. Eta aurten Tatuzon Begidaren lan batzuk digitalizatu eta landuko dugu helburu hori betetera begira. Eta gero, amaitzeko pizkat aurten saretze lan honen azalpena, Azparneko Zinegin festivalera behingo dugu salto bat, bai? Eta pizkat saiatuko gara, mugaz gaindiko elkarlan bat zabaltzen, euskera hutsez funtzionatzen daben jaialdi bakarrak garilako bai Euskal Zinebilera eta Azparneko Zinegin. Naturala eta egokizatuko dugu aurten elkarlanian aritzia. Elkarlan guzti honek gero hobeto azalduko da, baina pizkat jakitzeko gure bide lagunen taldia zein dan. Eta, pizkat sekzioen inguruan, horretzek dira urten daukaguzenak parrilan, Imon. Bai, eta, ikusten goz, azkenean pisu handiko jaialdi bat izango gala, egun nahiko izango dira azaruen 21 gogoratu daigun, azaruen 29 bitxartian, hau da, zapatu honetan hasiko da jaialdiza, eta bertan dago zen eduki guztizak egin alizateko, biharrezkoa izaten da, laguntza eta babesa jasotzia eragile diferentien aldetik. Aurten, eragile gehiago izan dira, eta koldo pizkatxu bat neko genduke, eragile horrek gogoratu ez da, zeintzuk izan dizen, eta laguntza eta babes hau nortun aldetik jasotzen dugun. Xabierrek esan dabe modura, asko dira talde, elkarte, eragile, erakunde, posible etxen dabena zinebilera, urtero posible etxen dabena zinebilera. Erakunde garrantzitsuak eta euren laguntza barik, euren babesa barik ezinezko izango zen hau etxia, eta horretiraz Bizkaiko Foru Aldundia, kultura, Eusko Jaurlaritza baitza kultura, eta aurten Euskal Irrati Telebista gogor sartzen da laguntzaile edo babesle modura. Baina gero, herriko talde eta eragile askope parte hartzen
ez, berak esan dabe modura, hemen plataforma, zinemasaleak, bueno, hainbat eta hainbat BBK, hainbat eta hainbat talde eragile etxen dabe posible urtero, zinebilera aurrera erutia, eta ja 43 urte dira zaurten, eta lehen esan duten modura, bueno, gutzako aurtengo erronka hau da, online etxia, eta ia datorren urtean alba dugu erabiletara zinebilera hau. Bai, eta pizkatxo, eskertu nahiko genduke guzti honen laguntzia eta babesa, eta garrantzi handia hartzen dabe urtero, ze azken baten, zubilanak sortzen dira eragile diferentiakin. Lehen Xabierrek azaldu dituz batzuk zeintzuk izango izen, baina, neko ondo pizkatxua du bai, zubilan etxen daben eragile eta elkartonen babesa eta laguntzia bai, pizkatxu bat gogoratu, ez da, eskerrak emon eurari be bai. Bai, aurten, zinebilera topada kondo azaldu dago, ez da? Zinebilera erronka baten aurrian topada, eta pizkat izan da, egoera gauzen, osasun egoera, osasun alarma honen barruan, zelan moldatu, kultura egitasmo bat aurrera eruan alizateko, bai? Ze, danok konstiente garen moduan, kultura egitasmoak kinkalarri da osesta hainbat eta hainbat, eta egoeriak berak ez da belako posible etxen askotan honek gauzatzia. Zinebilera saiatu da behintzat, egoeria edo behintzat zailtasuna birtute bihurtzen, eta zailtasun horren aurrian, planteamentu bat etxen, behintzat, bilera zentzuari jarraituz, aurten egingo dugu aurrez aurre batzuk, baina seguranik pantalla desberdinen bitartez alko gara harremanetan ipini, ezta? Gure ADN-ian dago bilera izen hori, eta gure presentzialidadia defendatuko dugu, baina egizia dabe bai, erronka honek ate batzuk edo igual hobeto esan da pantalla batzuk zabaldu da bezala, bai? Eta orduan saiatu gara pizkat elkarlanian sendotzen, bai? Aurten argi eduki dugu elkarlana izan behar dela, eta elkarzaintzia izan behar dizela, ez bakarrik kulturan, baizik eta beste arlo batzuetan indartu behar den kontzeptuetako bat, eta ondorioz ikusentzunezkoetan gabiltza zen eragile batzuk, alkarreaz eraginean ipintzia izan da eduki dugun hori helburuetako bat. Orduan, aurtengo planteamentuan edukiko dugu bide lagun hainbat lehen aipatu dute zenak ez da, baina adibidez, lehen aipatu dute. Esparneko Zinegin Festivalaren bitartez ikusi ahalko dugu eurak antolatzen daben gaualdi bat 28 iluntzian, gero solasaldi bat ikusi ahalko da, bintzat zinebileraren inguruan, alkarreaz gabiltzatzen eragile guzti honek batera batuko da bezena. Urtzi Urkizuren aurkezpen bat behar dugu jaso ahal izango dugu Urtzi Urkizuk pizkat Euskal Gatazkia zinemagintzan zelan irudikatu den aztertu da belako, eta hori dana Zinegin Festivalaz batera, ez da. Gero zelan ez, Elkarlan honen parte dira bai, atzo 8 sekzioen barruan, Elias Kerejeta eta Zinelab, pizkat ondarien berreskurapen hori etzen, eta hemen elkartia, hemen elkartiak batuko gaitzuz hori ez, leku berian, Ilenia Baglietto, Magic Castro edo Rose of Dolls zinegileak, bakoitzak bere ekarpena edo bere bizipena kontateko ikusentzunezko formatu barrezen inguruan, bai? Ilenia Baglietto etxekoaken parte hartu da, bestiak beste, Magic Castro tikuak egitasmen parte da, eta Rosek bizitzarra deitzen den laburmetraje bat edo proiektu bat aurkeztu da, Miren Maniasek moderatuko da gainera mai inguru hori, eta zelan ez, aurten bebai elkarlan honetan sendotzeko, badaukagu zinegoak festivalak guaz, bai? Pizkat LGTB ikuspegira txertatuko da baina proposamen batzun bitzartez. Eta gero koldok aipatu dago, zinemasaliak jakuaz edo ez eta behaz, hori, bide lagun dira espalditik, zinemasalien elkartiak ekarpen nabarmena etzen dutzo jaialdi honeri, eta bestiak beste gainera presentzialak izango dizen ekimen bakarrak zinemasalien elkartiak bultzatutakoak dira. Eta gero aurten guana gaitxu dabe bai ikusentzunezkoetan, erakunde, bintzat Euskal Herrian, erakunde nagusia ez da ITB. Ikutzako hori ezinbestekoa zen, eta ITB-ri esker gure jaialdia alko da jarraitzu ITB-ko webgunetik bebai. Orduan, lehen esandako pantalla guzti horretara heltzien helburua, BTT-ko behintzat laguntza, ezinbesteko laguntzia
izango da. Beraz, esan dakua, buskat elkarlana eta elkarzaintziak elikatuko dago aurtengo Euskal Zine Bileria behintzat. Bueno, amaitzen jungo gara solasaldi honeaz, eta zuen galderari, espero erantzuna emon izana. Gogoratu nahiko neuke amaitzeko jaialdiza zinebilera.eus orrialdean ikusi halko dozuela, azaruen 21, hau da zapatu honetan hasiko da, eta azaroaren 29 bitxartian, ipatutako eduki guztiak edukiko dozuez. Edo zein zalantza izan ezkero, beti badakizue, komunikazioa bildua zinebilera.eus elbidera aldozuela zuen galderak edo bestelako informazio eskaerak egin, eta zinebilerako sare sozialetan, Facebook eta Twitteren bertan egongo garila. Eskerrak emon zeueri bebai, Koldo Goitia Lekitxoko alkatia eta Xabier Arrate Euskal Zinebilerako koordinatzailea, guaz egotia gaitxik, eta badakizue, nahi duzuen guztirako, hemen egongo gara, eta ez astu, zinebilera.eusen, aurten jaialdizak klik baten eskurukiko dozuela online. Eskerrik asko dan hori eta zapatutik aurrera ikusten gara. Igual aipatu aldo badespada kontu praktiko bat, ezta? Zuk aipatu dozu, zinebilera.eusen jarraitzu izango da jaialdi osua, eta, igual, hau zelan izango dan bat galdetu alda adibidez, hau da, nik zinebilera jarraitu nahi dut, eta zelan egingo dut. Oso erreza da, zinebilera.eus orrialdetik ginen da, EITB-tik bebai edukiko da sarbidea, baina helduko da gure web horrira, eta bertan edukiko da momentuan martxan dagoen ekitaldi hori, edo martxan etorriko dana, ikusiko da lehenengo biztadizo baten, eta gero, deko partian edukiko dituz bere ekitaldi guztiak zerrendatuta. Bakotxa bere ordutegi izan. Hau da, batetik egon lehikez inguru edo kolaborazio desberdinak, eta bestetik lehiaketan parte hartzen dauen filmiak adibidez, ezta? Filmien kasuan, oda lehiaketako filmien kasuan, bertan edukiko dago egutegi bat, eta filme bakotxak edukiko dago ordutegi bat, hau da, jaialdizia presentziala izango balitz moduan. Hau da, zuk nahi baldin badoz ikusi pelikula konkreto bat, ikusi beharko dozu, pelikula hori proiektatzen den egunian eta orduan. Da nahala eukiko dozu hori, proiektatzen den momentutik, egun hori bukatu arte, ikusteko aukeria. Horretarako, zelan ez, erregistro harin bat enbiarko da, eta erregistro errez bat, filme guzti horrek ikusteko. Gainera web horrizak ematen dago aukeria, nahi oso zen edukinak gogorarazteko. Hau da, agendia hor dago eta gogoratu izeneko botoi baten bitzartez, bakotxak alko dago bere agenda profizu eraiki eta web horrizak gogoratuko dutzo ekitaldi hori astera doiala, hasi baino 2 minitxo harina. Beraz, alerta hori geure esku. Eta gainontzeko edukizak irek izan dizena, bardin gauza bera. Ikusi halko dira, bakotxa tokatzen den egun eta orduan. Eta horretarako agendia web horrizan dago, sare sozialetan ikusi halko da horren barri, eta komunikabidietan emango dugu pizkat gure eskintzien barri. Beraz, alde batetik edo bestetik erraza izango da jaialdizia bizitzia. Eta esan dakua, aurten gabiltza kontaktu gabeko jaialdi batetzen, baina, bintzat pantailen bitxartez hurbileoten egoteko saiakeria bintzat, bain dugu. Besterik espadago amaitxutzat emongo ingotan gogoratu barriro zinebilera.eusen, klik baten eskurukiko dozue jaialdi osua, eta dauzein zalantza izan ezkero, komunikazioa abildua zinebilera.eus bertara idatzi zuen galderak. Eskerrik asko dan hori, eta azaruen 21 aurrera, berton eukiko gaituzue. Eskerrik asko. Zagri, igarte. Igarte.